Euskera euneko unean afektiboa dela esaten duzu, zertan da afektiboa euskera? Beno, ikusi besterik ez dago ez, begira hemen zer dugun gaur, ikasleak hor daude, eta benetan pues, ikasleak gure era etortzen direnean ez, hori da ikusten dutena eta labaritzen dutena ez, giro urbila, lagunak, ezagunak egiten dituzte, kuadrillak, eta bueno, gurean gustora ikasten dute euskera eta erabiltzen dute euskera ez. Ematen die euskera ikastea. Beno, ba guk beti ez dugu, ez? Euskaldunok bestelako munduaren ikuspegi bat dugu eta euskara ikastearekin hori da lortzen dutena, ez? Euskaldun bilakatu eta benetan mundua ikusteko beste modu bat, ez? Eta bueno, nola doa aurtengo matrikulazio? Beno, badoa, egia esan aldaketaren gobernua dagoenetik nabaritu izan dugula jendeak euskalduntzeko gogo handiagoa duela. Bai, egia da, gobernua garatzen duen hizkuntza politika ikusita, pues oraindik ere motel dabilela, baina bueno, posi gaude eta espero dugu euskaldunon komunitatea handitu egingo dela hilabetean lortuko dugun emaitzekin eta euskaltegiak jendez lepango direla euskaldun bilakatzeko irmoarekin, ez. Eta nola animatuko zenuke jendea orain, nola azken orduan ondinokan matrikulatu ez? Beno, ba, beste mundu bat ezagutzeko aukera paregabea dutela, benetan Nafarroan Euskal Herrian bizitzeko eta euskaraz bizializateko euskara ikasi egin behar dela, euskara erabili behar izan dela eta haikan hori da topatuko dutena ez, euskara erabiltzen ikasteko tokia.